Zeitzan da hori? Makila. Eta hori? Harri bat baino ez. Ongi. Arma bat daukat bizkarrean. Uztazu behingoz. Osto bat izango da. Erakutsi. Ostoa? Esan dizut. Goazen, lo egiteko leku seguru bat aurkitu behar duguta. Segurua? Oianean gaude jendeak esaten duenean ura oiana da, ez dut uste gauza honik duenik buruan. Ba, berritxer bat eman behar dizut, gure espezieko kemen bizigara naturan. Ez, gero niri natura zitzekin, nik Animal Planet ikusten dut dena daki telikakateaz. Ikusten, hemen aperitiboa baino nahizu da berriko biribilki lumaduna. Horregatik bizigara zuaitzetan eta ez hemen behean. Zu lehenengo? Ez dut uste, ez nahiago nuke gizakiek egindako zerbait. Hei, zer modu zura? Traketxa zara gero. Horrakoraino arrastak araman behar ere. Arrastaka? Ikusitek hasi. Oh! Blue, baina, itxoin! Oh! Blue! Nor daraman hor arrastaka, Oso barregarria. Oh! Zertarako egan egin? Ba, hegaztiak garelako? Egan egitea. Askatasuna da eta inoren menpe ez egotea sekula. Ez duzu hori atxegin? Ez dakit bakarti xamar dirudi. Goazen lotara. Ni ez nagiratuko naiz pixka batean. Minnesotako orduaz nabil oraindik ere. Gabon ba. Gabon, Perla. Gabon, Linda.